Gaur diskoa presentazioa? Ondo. Gu junta ginen horren aldiz 2014 bukaeran urtemugan ziztuko gaztetxean itean bertzio gaban harira. Ni nau 8 urte zarro, gazte hostia hobe baino. Beti horrekin
amistadi haukin txikitatik, bere laguna ezagutu den dizkin, da, bueno, Kaiuz, da mundu stoner, desert rock hortako taldiakin, beti parranda, zuzen behar dio da. Bertzio gau hortako junta ginen parea diz, Kaiuzen parea tema parea gaina baina azkeniak gotzeko, da, bueno, ikusi ginen. Gokora etorri ginen. Rasta eroizatek. Momento histórico. Bat